Baina igual mundu kapitalista honen sartuta gauzela danok, individualismoak indar asko hartu dau solidaridadian gainean, ez? Orduan, egisa da, igual, erabai hartze hortara bai dauela aldaketa bat, kontseilu rektorien pasau izan da, igual zure ideak o zure iritzixeak injardeixeukin espresa baltuzu, dozu erabai baten aurdean ezadospasuna argixau irakutzi, baina, bueno, egisa da gure kasuan gutxi zatien be, representaiken garela hobeto geure artean. Danok dakula gutxi gora bera, zango eke, bestian iritzixen barri be bai, aintzat hartzen dela. Gustot importantia dela, ez? Askotan esaten da, kooperatiba neria da, eta gustot ez da neria, da guria, ez? Eta hori da importantia, ez? Erabakixak eta hartzerako orduan, eukibula kontutan guria dela, eta gero beste batzuna izango dela. Baina holako proiektu sozial baten parte hartzeko aukera izango nebela ez neben inoiz pentsau. Guk gaur egunean emendakun ingurune kooperatibo hau manten igualizatia etorkizunean datorren jentientzat. Urrengoko bateri izango notona, ez da, lanaz aparte, dakotzu laukeria gizarte honetan eta zure ingurumenean aportaiteko bestera batera. Eta saiaketako izteko gizarte hobe bat.